guretzako gure txorioneko sukelaria. Bai, bai. Zu zera bere hornitzailea. Bai. Ez aiguzu nola guazen orain. Bagoaz gure kortara nahi baduzue ikustera. Ale, soaz, soaz. Ardi hauek muturra beltza daukate. Euskal Herrian arraza da latza, mutur beltza, edo latza mutur gorria. Eta daukagu latza mutur beltza. Atzo jaio zen? Atzo jaio zen, hori txikiena da. Egun bat izateko, arkume hori zente dago? Bai, oso argia da. Gainera, jaten du bera bakarrik. Opa! Begira zazuen nola duen oraindik zilborestea hau, Maite dituzu, gustatzen zaizu zuri lan hau, Idoia? Bai, niri bai. Baina ni, gaztagilea naiz, Bai, suave. Egun bat besterik ez duen arkume eder hau. Kaixo.